Ingenieritza informatikoko ikasleak gare eta gure proiektua area ruraletan edo desastre naturaletan desagertutako pertsonak topatzeko sistema batean datza, inteligentzia artifiziala erabiltzen duten dronak erabiliz. Egoera horietan dazen pertsonak identifikatzeko gai den inteligentzia artifizialeko modeloa sortu dugu eta behitxa webgune bat garatu dugu, non denbora errealian dronan streaminga eta azken detekzioak aldien ikusi. Baitxa, pertsona detektatzerakoan, dronan operadoreari alerta bat bidaltze jako mail bidez, bilaketa eta erreskate eragiketetan erantzun arinduz. Hasteko ingeniaritza informatikako ikaslea bat, eta egin dugu janai asistente nutrizionala, non gehien bat sortu eta entrenatu ditugun bi inteligente artifizial modelo. Batek irudi klasifikatzailea da, klasifikatzaren jana, ze jandan, eta mutotu bere informazio nutrizionala, zenbat kaloria, zenbat karbohidrato eta bar. Eta bestia LLM bat, edo Large Language model bat, jena prozesatzen ditu erabiltzailean mezuak edo galderak, eta hainbat paper eta PDF nutrizionalekin entrenatuta dagoenez, emuten dau aholku bat horren arabera. Aholku nutrizionala, ze jan aldoten, o nire helburen arabera, pixua galdukia gote edo, aldoten gauza bat jan, o hastian zehar ze jan nahiken, pixkate planeatzen gauzak. Da nutrizionista, mini nutrizionista bat, demagu, pixka.